Ederki arratsaldeon, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Iritsi gira hirugarren egunera. Gaurko egunez, gero ingo dugu bukaeran ere aipamena, baino, ziren egin nahi dut, gaurko egunez aukeratua izan zen Francisco Aita Santua. Gutxi gara bera, ordu honen inguruan, pixka berandu xego, 7:30 inguruan. Oso oroitzen naiz, egun hartan ere asteazkena zan. Ze, ninitzan, kristau ikasbidera, doktrinara etortzen dien gurasoekin, arratsaldean bilduta, eta arratsaldeko bilera, 7:30 izaten da. Hasi berria, eta Luis etorri zan korrika baten esatea, aukeratu dute. Zein da bat, bueno, nolabait, atea gendun, aztarrena, klaro, telebizioa eta orduan ez, momentu hartan, kantzelan genden. Baina, bai, atea gendun, Buenos Airesko gotzaia zela, eta fama honeko azala. Bueno, niretzat bintzat, klaro, pero bakizu, denon gustora. Baina, bueno, gaur da egun hori 11 urte. Asteazkenean zan, egun hartan ere. Bueno, Elisa, martxan dago, nahiko lana badu, berak ere, eta gu guztiok ere bai, ez da? Abestuko dugu, hasiera emateko, goazen elkarturik. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabali, baitazu bidea. Gurekin dugu maisuta lagun, gurekin dugu gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, ta maitasunez bere esana. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabali, maitasun bidea. Edarki olatz, zurea da hitza. Oso ondo. Hasiera emango diogu, hirugarren eguneko hitzaldi honi. Hitzaldi honen buru bezala hau jarri dut. Jesusen jainkoa historiarekin konprometitua. Esaten dugu Israelgo herriaren jainkoa, jainko bizia dela. Historiarekin konprometitua dagoen jainkoa. Honela dio Irteera liburuak 3. kapituluan. Ongi ikusia dut zure herriaren atsekabea Egipton, eta entzuna haien oihua, zapaltzaileen zigorpean. Bai, ohartu naiz haien oinazeaz, Egiptiarren eskuetatik libratzera etorri naiz, eta lurralde honetatik esnea eta estia darizkion lurralde zabal eta jori batera igarotzera. Ara, nireganaino heldu da Israelen deiadarra, eta ikusi dut zeinen gogor erabiltzen dituzten. Pasarte hau irakurtzean, egia esan, Palestinan gertatzen ari den sarraskia ikusita, ni behintzat deskolokatu bezala egiten naiz. Hala moduzko ondoez bat bezala sortzen zait. Jainkonen herrian lurraldean gertatzen ari dana jakinda. Baina ez noa arazo honen sustrai teologikoak ikutzera. Ez dagokit eta hemen gutxiago. Nik honekin Jesusen ganako bidea egin nahi dut. Jesusen jainkoa,
historia osoarekin konprometituko bai da. Pasarte honetan agertzen diren aditzen indarra azpimarratuko dugu. Ikusi, entzun, ohartu, etorri, libratzera, igoaraztera, hemen azaltzen dan jainkoa, jainko bizia da, eta bizien jainkoa. Giza historian sustraiak dituena. Abraham, Jakob eta Jakoben jainkoa. Eta hau herriaren sentipenean ondo itsatsita geratuko den zerbait da. Beste herrien jainkoekin alderatu nahi du salmogileak. Eta honela jasota azaltzen zaigu 113. salmoan. Gure jainkoa zeruan dago, eta nahi duen guztia egiten du. Haien idoloak berriz, zilar eta urre dira. Gizakien eskulan. Ahoa bai, eta hitzik ez dute. Begiek bai, eta ikusten ez. Belarriak bai, eta entzuten ez. Sudurra bai, eta usaintzen ez. Eskuak bai, eta ukitzen ez. Oinak bai, eta ibiltzen ez. Estarrian, hotzik ezin atera. Hau guk ere ongi aplikatu desaiokegu gure sasi jainkoei. Eta historia honetan azaltzen diren salbamen asmoak beti berrituz eta osatuz Jesusenganaino iritsiko dira. Eta beregan betetasuna lortuko. Mateo evangelilariak honela digu, hau guztia jaunak profetaren bitartez esana bete zedin gertatu zen. Ara, Birginak haurdun gertatu eta semea izango du, eta Emmanuel jarriko dio izena. Emmanuel izenak jainkoa gurekin esan nahi du. Eta Josek izena ipini zion. Eta guzti hau azpimarratuz, Joanen lehen gutunean begizko testiguen iragarpena eta aitortza ziragarria jasota daukagu. Honela dio. Hasieratik zen biziaren hitza, entzun eta gure begiz ikusi duguna, begiratu eta geure eskuz ukitu duguna, iragartzen dizuegu. Izan ere, bizia agertu egin zen, ikusi egin dugu eta beronen lekuko gera. Hori zoria izan zutela pentsa dezakegu garai hartakoek, Jesus ikusteko, entzuteko eta ukitzeko aukera paregabea izan zutenek. Baina hau ere kontuan izan behar da, Jesusen garaian jende asko zegoen munduan, eta bere herrialdean ere bai. Eta hainbatek ez zuten Jesus ezagutu, bere garaian bizi izan arren. Eta makurrago, ezagutu zuten guztiek ere, ez zuten beragan sinistu. Beren antzeko bat bezala agertzen zen bati sinestea, mirariak ere egiten zituen arren, errazago alzen guk berataz dakigun guztiarekin sinestea baino? Zer ikusten zuten Jesusek esan eta egin zituenen aurrean?
Zer sentitzen bere testigu lekuko bihurtu zirenak? Guk ere berdin, zer zirrara sentitzen dugu evangelioan Jesusi entzun eta egin zituenaren aurrean? Guk ere entzuten dugu haiek bezala, neu naiz bidea, egia eta bizia. Ezin da inor aitarengana joan nire bitartez izan ezik. Eta Feliperi eman zion erantzunak, bere aitagaz galdetu zionean, guregan ere oihartzun handia du. Honen beste denbora zuekin, Felipe, eta esan nauzu ezagutzen. Ni ikusten hauenak, aita ere ikusten du. Hor ditugu lekuko hainbeste sinestun gure aurreko mendeetan zehar, eredu bikain eta sinesgarri izen direnak. Jesusek bere arbasoen jainkoak bezala, entzun eta ikusi egiten zuen, eta du. Ikusi eta gainera gizona izanik, ikutu ere. Guk Jesusi begiratu diezaiokegu eta entzun eta ikutu. Egin dezagun bidea berarengan usteon izan zuten eta duten sinestun guztiekin. Jesusen arbasoen jainkoak herriaren atsekabea ikusi egiten zuela entzun dugu eta unkitu egiten zen. Berdin Jesus ere. Markosek dio, Jesusek txalopatik jaitsi zenean, jendetza handia ikusi zuen, errukitu egin zitzaien, artzaingabeko ardiak bezala baitzebiltzan, eta irakasten hasi zitzaien. Hau da otoitzaren jokua. Jesusek nola begiratzen eta ikusten zuen konturatu. Eta Jesusengandik begiratuak eta ikusia garela sentitu. Jesusek zer entzuten zuen eta nola entzuten zuen ikasi, ikusi eta ikasi. Eta Jesusengandik entzuna garela jakin. Jesusek nola ukitzen zuen, eta nola ukitzen zuten Jesus, eta Jesusengandik ukituak sentitu. Azken batean, Jesusekin topo egitea da. Jesus bere aita jainkoaren begiradaren babesean sentitu zen bizitza osoan. Eta horregatik, unnerik larrienetan ere, etzen geratu inoiz etzipena jota. Aitaren isiltasunik latzenean ere, gogora dezagun Getsemani eta Gurutzeko erioa, aitaren begirada estalgarri izan zuen beti. Ez dezagun hau inoiz ahaztu. Ilunpetan murgildurik egon arren, eta jainkoak ez digula erantzuten sentiarren, bere begiradapean gaudela beti. Eta pertsona zenez, zein kontsolagarri izango zen, izango zuen Jesusek gurutzean zintzili zegoela, berari jarraituz, Galileatik etorri ziren beraren zerbitzari bezala, emakume haiek zuzentzen zioten gupidaz eta maitasunez betetako begirada, zein konsolagarri Jesusentzat gurutzean zegoela. Urrutitik begiratzen ziotela, digu Mateok, ziurrenez, hurbiltzen usten etzielako. Eta Jesusek ere begiratu egiten zuen. Bere ama
eta senideak bere bila joan zirenean, burutik ondo etzegoela jendea esaten hasia baizen, Markosek honela digu. Inguruan eserita zituenei, gu ere bere inguruan eserita gaude. Begiratuz, bai, begiratuz, esan zuen. Hauek ditut nik ama eta anai arreba. Jainkoaren nahia egiten duena, horixe dut nik anaia, arreba eta ama. Jesusek mezu garrantzitsu bat zuzentzen digunean, bere begiradarakin lotzen gaitu. Bere begirada ez da inoiz utzala. Jesusek zorionekoak aldarrikatu zituenean, kristau bizitzaren altxorra, Lukasenean honela dio. Jesusek ikaslei begira honela esan zien. Zorionekoak behartzuok, zuek baituzue jainkoa errege. Zorionekoak orain goze zaudetenok. Aseko baitzeituzte jainkoak. Zorionekoak orain negar egiten duzuenok. Barre egingo baituzue. Bere begiradan biltzen gaitu. Gure beharren aurrean ez du inoiz ezikusiarena egingo. Guk gaixo bat edo zergalari bat edo pekatari bat ikusten dugun tokian, Jesus haratago doa. Lukasenean irakurtzen dugu. Ondoren atera zen Jesus handik, eta Lebi izeneko zergalari bat ikusi zuen. Zerga biltzeko mahaian eserita. Bestek ere ikusiko zuten. Baina Jesusek esan zion, jarraitu neri. Lebik dena utzirik zutitu eta jarraitu egin zion. Jesusek bere begirada bizikorrarekin pertsonaren marra gainditu egiten du. Eta gaixoa berak eskatu ezarren, bere ezina ikusirik sendatu egiten du. Eta arrantzale eta zergalari haien barruko kezka ikusirik, sumaturik, deitu eta bekatariaren egonezinaz errukituriz barkatu. Eta zer ikusten zuen jendeak Jesusengan? Beraren ahoan aurkitzen dugu aitortza Joanen ikasleak, bera alzen etortzekoa galdezka joan zitzaienean. Dio Jesusek, zoazte eta esan, itxuek ikusi egiten dute, eta errenak badabiltza. Legedunak garbi geratzen dira, eta gorrek entzun egiten dute. Hildakoak biztu egiten dira, eta behartzuei berri ona ematen zaie. Eta zorionekoa sinisteko oztoporik nigan aurkitzen ez duena. Jesusek egiten zituenak eta irakaspenak txunditurik zeukan jendia. Nola ez? Eta bere ahotik entzutean, zatozten niregana nekatu eta zamapetu guztiok eta neuk emango dizuet atzeden, hau entzutean, nola ez, jende multzo handiek jarraitzen zioten, eta Jesusek gaixoak sendatzen zizkieten. Nor ez gaude nekatuta, gaixorik, gizakiok zaurgarriak gera, behartzuak. Esaten da, gizon emakumeon beharrik nagusienak janaria eta osasuna direla. Lehen eta orain. Gaur egun
munduan gaudenok elikatzeko lain badela diote. Zoritxarrez, ez da denengana iristen, batzuen egoismo lukurra dela eta munduko dramarik handienetako bat izatera iristeraino. Osasuna zaintzeko baliogarri asko ditugu, gure hurbileko gizartean, jakina. Baina ez gara gorputza soina soilik, arima eta espirituare bagara, eta hor ere baditugu beharrak, eritasunak. Gorputzeko osasuna eta arimakoa batzuetan biak loturik aurkitzen dira. Argi dagoena da, ez zirela eta ez garela Jesusengana hurbiltzen, ez dirua eta ez ohore bila. Hori argi daukagu. Nola hurbiltzen gara Jesusengana beharrean gaudenean? Batzuetan apal-apal, nahi badezu sendana sakazu. Tarteka norgere beharrak azaltzen dizkiogu, sendan azazu, legendun ark bezala. Bestetan, semeagatik egiten diogu erregu. Jauna, errukitu zaitez nire semeaz, epileptikoa da eta gorriak ikusten ari da. Maiz erortzen da zutara eta uretara. Edo alabagatik, ama feniziar ark bezala. Errukizak izkit jauna, Daviden semea, oinase gorritan dauka deaurroak nire alaba. Edo lagunak eskatzen dira gure egoeraz, eta Jesusen aurrera eramaten. Etxe barruan zegoelarik, teilak kenduta, Jesusen aurrez aurre jarri zuten lagun onaiek gaixo gura. Estimatzen zuten bai benetan. Otoitz bidean, entzuteak ere garrantzia handia duela esan dugu. Jesusek bataiatzen ari zela, zerutik etorri zen ahotsa entzun zuenean, zu zaitut nire semea, nire maitea, zu zaitut atsegin. Bere erroak hau entzutean, betirako finkatuta garatu ziren. Indarrez eta kemenez betezan, erreinuaren proiektua aurrera eramateko. Dudak izango zituen, nundik eta nola, baina inoiz ez, berak aldarrikatzen zuen jainkoaren erreinuaren benetekotasunaz eta ziurtasunaz. Beraz, maitasun onarpen hitzak inoiz entzuten ez dituenak, tamalez, bizitzan ahula sentituko da. Eta enbatak sortzen diranean, nora ezinean ibiltzeko arrisku gehiago izango du. Jesusek bere erreinuaren aldarrikapenean aurkariak esan zituen. Nola ez, hau ere betiko kontua da. Eta gogor eraso ziotenak ere bai. Usi dezagun gure aita Frantziskorekin gertatzen ari dena. Baina ahots horiek ez zuten inoiz Jesus kolokan jarri. Tinko beti aurrera. Bere belarrietara iristen zena eta barreneraino unkitzen zuena, jendearen ezinak, intziriak eta oihuak izan ziren. Behin baino gehiagotan ikusten ditugu evangelioan Jesusengana deiadarka hurbiltzen zirenak. Handia izan behar haien eta gure erioa eta zoritxarra. Jesus maisu errukizak izkigu. Adibide dugu hemen Bartimeonen pasartea. Markosenean. Itxua zen, eta bide bazterrean eserita aurkitzen zen, Jeriko bere herrian. Bide ertzean, zerbaitekin estrapuzu egin edo zuloren batera erortzeko bildur.
Gure itxutasunak ere horrela garamazte, bidetik aldentzera eta bakardadera. Behin Jesus handik pasatzekoa zela entzun, bidegurutze bat baitzen. Handik pasatzen ziren tenplora zijoazen erromesak, hiri handira zijoazen merkatariak eta abar. Erne zegoen Bartimeo beste asko bezala, Jesus handik noiz pasatuko zen. Ez du ikusten, ez daki Jesus hurbil edo oraindik urruti dagoen. Jendetza sumatzen zuen, jendearen zarata, eta zer egin? Karraxika hasi, ez du beste modurik. Jesus, Daviden seme, errukitu zaitez nitaz. Hansi joan jendeak, isildu adi, esaten zioten, bere karraxiak entzutean. Gaurko egoera askok ere, ez aldigute, esaten isildu adi. Aierik kasurik egin gabe balie, han jarraituko zuen bide ertzean iserita bakarrik Bartimeok. Horregatik, ez etxitzera deitzen gehitu. Zer egin beraz? Orduan eta ozenago dei egin. Jesus, Daviden seme. Jesusen belarrietara iritsi ziren karraxiaiek, eta deitzeko esan zien ikaslei. Aurrean zoanean galdetu zion. Zer nahi duzu niregandik? Itxuak erantzun. Berriro ikustea, jauna. Denok daukagu abots bat barruan bizitzan, batez ere nora ezinean eta argirik gabe aurkitzen geranean sortzen zaiguna. Jesus, Daviden seme. Bizitzaren gogora beherak, zurrunbiloak, ez ikustera garamatzate. Nola, nun dijo, itxu sentitzeraino. Gure deiadarra orduan, ikusi egin nahi dut. Ez dezagula inoiz ahaztu. Mundu honetan, gure begien argia, Jesus dugula. Evangelioan azaltzen zaigu, Jesusek begiratu eta ikusi. Eta entzun, bakarrik ez, baizik, ukitu ere egiten zuela. Lukasenean irakurtzen dugu. Behin Jesus herri batean zela legenaz, lepraz, jositako gizon bat azaldu zen. Jesus ikustean, ahospez lurrera erori eta erregukazion. Jauna, nahi badezu, garbina zakezu. Orduan Jesusek eskua luzatu eta ukitu egin zuen, esanez. Nahi dut, izan zaitez garbi. Legeak debekatu egiten zuen legenardunak ukitzea. Gaitz kutsakorra zela uste baizuten. Baina Jesusek guk jarritako legeak gainditu egiten ditu pertsonaren onagatik. Eta sinagogan zegoela ere, han aurkitzen zen baita ere emakume bat, 18 urte haietan, espiritua baten menpe gaixo zegoena. Era bat konkortua, eta ezin zena inoiz ere zuzendu. Ikustean, Jesusek dei egin zion, eta esan zion, emakumea, geldi zaitez libre, zeure gaitzetik. Eskuak ezarri zizkion, eta bapatean zuzendu egin zen, eta jainkoa goresten hasi. Betsaida iristean, itxu bat ekarri zioten, Jesusi, ukitzeko erreguka. Jesusek itxuari eskutik helduta herritik kanpora eraman zuen. Begiak listuz igurtzi.
behin eta berriz, eta ondoren eskuak ezarri zizkion ikusi zuen arte. Eta behin nahi mera zegoala, talde batekin aurkitu zen bidean, ama alargun baten, seme bakarra zeramatela, lurre eramatera. Jesus unkituta eta errukiz beterik, ez egin negarrik esan zion amari, eta aurreratuta hilkutxa ukitu zuen. Hori ere debekatua zegoen, baina honekin adieraziz Jesusek, bizien eta hilen jainkoa dela. Eta esan zion, gazte, zuri dizut, jaiki, eta amari bihurtu zion. Eskuak esarriz sendatzen zituen gaixoak. Beste batean, aurrak eraman zizkioten Jesusi ukizitzan. Ikasleek berriz, azar egiten zioten. Eta hori ikustean, Jesus bera ere azarratu egin zen. Eta esan, utzi aurrei niregana etortzen, ez galarazi. Horrelakoak baidute jainkoa errege. Eta haurtxoak magalean hartu eta bedeinkatu egiten zituen, eskuak ezarriz. Jesusek ukitu egiten zuen, eta ukitua izan zen. Soineko ertza behintzat ukitzen usteko eskatzen zioten, eta ukitzen zuten guztiak sendatu egiten ziren. Alaba hilzorian dut, zatoz ari eskuak esartzera. Eskatu zion sinagogako zuzendariak. Eta joan zan Jesus eta neska zegoen tokian sartuz, eskutik heldu eta esan zion, talita kum, hau da, neskatxa zuri diozut, jaiki zaitez. Berehala zutitu eta ibiltzen hasi zen. Hala, baita ere, emakume odoljarioa zuenarekin ere. Esaten zuen emakume hark. Jantzia bederen ukitzen badiot, sendatuko naiz. Eta lortu zuen ukitzea. Baina berehala sumatu zuen Jesusek eta galdetu. Nork ukitu dit jantzia? Bere ikasleek erantzun zioten. Hainbeste jendeek estutzen zaituela ikusi, eta nork ukitzen zaitun galdetzen duzu? Izan ere, berehala antzema zion Jesusek, bere baitatik halako indar bat atera zitzaiola. Eta emakumeari esan, ene alaba, zure sinismenak sendatu zaitu, zoaz bakean, eta sendatua bekizu gaitza. Baina ez bakarrik senda zitzan hurbiltzen ziren Jesusengana. Baita ere, bere maitasuna eta eskerona Jesusi azaltzeko. Lukasen pasarte unkigarri honetan, Jesusen ahotan jasotzen dugu emakume pekatariataz, Simoni zuzendu zizkion hitzak. Ikusten alduzu emakume hau? Zure etxean sartu nahi zenean, ez didazu oinak garbitzeko urik eskaini. Honek berriz, malkoz busti dizkit oinak, eta bere hileaz xukatu. Zuk ez didazu musu eman ezagurtu. Hau berriz sartu denetik, ez da gelditu nire oinei musuka. Zuk ez didazu burua olio zigurtzi. Honek berriz, oinak ukenduz igurtzi dizkit. Gutxi barkatzen zaionak, maitasun gutxi agertzen du. Eta Jesusek emakumeari,
zeure sinismenak salbatu zaitu. Zoaz pakean. Ta ez gaitu gutxiago unkitzen eta liluratzen Markosek dakarkigun pasarte honek. Honela dio. Jesus Betanian zen, Simon legedunaren etxean. Mahaian zegoela, emakume bat etorri zen, hartzurizko ontzian nardozko ukendu garbi eta garestia zekarrela. Ontzia hautsi eta Jesusi burura isuri zion. Eta berehala, han zeudenak marmarioka hasi ziren, gertatu iden bezala hainbestetan. Garestia zela, alferrik galdutakoa, pobreak hor zeudela hainbeste beharrekin, mar. Baina zer egin du emakume honek? Hain hurbil zegoen Jesusen heriotz eta hilobiratzeko ukenduz igurtzitzeaz gainera, antzinan profetek burutik behera ukendua isuriz erregeak gantzututzen zituzten bezala, emakume honek Jesus gantzutu zuen bere erregetzaren betikotasuna sinatuz. Benetan unkigarria da pasarte hau. Arrazoi handiz geratu dira evangelioan atxikita, Jesusen ahotik irtendako hitz hauek. Benetan diotzuet, mundu guztian barrena, berri ona otzegingo den edonon aipatuko da emakume hau eta beronek egina. Eta etxe guzian, zabaldu zen lurrin usaingo zoura. Paskoaren aintzindari zabaldua dugu Eleizaren etxean. Begiradaz, entzuteaz eta ukitzeaz aritu gara. Eta esan dezakegu, hemen gauden guztiok, izan ditugula inoiz behintzat horrelako bizipenen bat. Eta garrantzitsua da hori ez ahastea, baizik helduleku bezala gordetzea. Lehen babesten eta laguntzen zigunura kristau fedean irauteko ez daukagu gaur. Giroak aldatu egin dira eta aldatzen doaz. Ez erlijioan bakarrik, baita bizitzaren beste arlo askotan ere. Kuestioa da, Jesusekin topo egitea da hemen kuestioa. Eta horren esperientzia ukitzea. Bestela itzaltzen joango gara. Beharrezkoa beraz otoitza, fedearen sustraiak ondo errotuak egon daitezen. Eta nola egin topo Jesusekin? Erne egotea deitua gara. Jesus bidera irtetzen zaigu. Bestetan geugoaz Jesusen bila. Eta tarteka ustegabean gertatzen da topaketa hau. Zakeorekin ondo ikusten dugu. Jesusegaz entzunak zituenekin kuriositatez beteta, pikondora igozen gizontxoa, txikia omen zen. Eta ustegabean, ara nun, Jesusek gora begiratu, zegoen tokira, eta esaten dion, Zakeo, jatxi berehala, gaur zure etxean geratu behar dut. Bai askar jatxi ere, gizontxoa. Zergalaria eta lapurra omen zen, beraz, aberatza. Evangelioak ez digu esaten Jesusek kontseilurik eman ote zion konbertitu zedin. Baizik, Zakeo berak borondateo osoz esan zuan. Jauna, nire ondasunen erdiak behar zuei ematen dizkiet. Eta inori
ostu badiot, lau alako bihurtuko dizkiot. Izan ere, hain da handia, Jesusekin topo egiten denean, gertatzen den inpaktua. Bestalde, gu ere jungindezke Jesusen bila. Joan bataiatzailearen ahotik bere ikasleak hau entzun zutenean, ona hemen jaunaren bildotxa, atzetik joan zitzaizkion, Joanen bi ikasleak. Jesusek atzera begiratu eta ondoren zetorskiola ikusirik galdezien. Zeren bila zabiltzate? Haiek erantzun, Rabi, Maixu, non bizi zera? Etzen beraien interesa, erdikalean edo goiko kalean bizi zen jakitea. Baizik, non sostengatzen duzu zure bizia? Zerk elikatzen du zure espiritua? Hemen ere ez digu esaten evangelilariak zertaz aritu ziren elkarrekin, baizik ordua aipatzen du. Arratsaldeko 4 zian. Jesusekin topo egitearen esperientzia ez da erreza hitzez adieraztea zer den. Ez baita teoria bat, bizipen bat baizik. Eta hortik egin zuten aitorpena, ez? Mesias aurkitu dugu, eta jarraitu egin zioten. Abestiarena, gertatu zaiona daki, Jesus maitatzea zer den. Ustekabean ere egin dezakegu topo Jesusekin, Samariar emakume hark bezala. Jesus Jakoben potzura iritsi zenean, etzegoen han inor. Emakumeak ere etzekian, Jesusekin topo egingo zuenik, etzekian antzegoela. Ikasleak erosketak egitera joan ziren. Hemen bai, hemen badakigu zertaz aritu ziren. Uraz eta egarriaz. Elkarrizketa honetan ondo ikusten da eta ikasten, mundu honetako urek, guk askotan bai ez pentsatu arren, ez digutela benetako egarria asetzen. Jesus dela benetako ura. Gizakiok daukagun sakoneko egarri hori asetzen diguna. Hala digu, nik emango diodan uretik eraten duena, ez da sekula egarri izango. Jesus mundu honetako egitekoa bete zuenean, aitaren ondora joan zen, baina ez gaitu utzi. Gurekin topo egiten jarraitzen du. Jesusen piztuera gauez gertatu zen, testiguri gabe, baina ezagutaraztera eman zen Jesus. Magdalako Maria Pasko goizez hilobira joan zelarik, Jesusen bila, Maria Jesusek deitzen zion bezala entzunez, egin zuen topo berarekin. Emauskoak elkarrekin mahaian jarri ziren, eta Jesusek ogia harturik bedeinkazioa esan, zatitu eta eman zien. Orduan begiak iriki zitzaizkien. Eta toki itxian beldurrez aurkitzen ziren apostoluei bere eskuetako eta bularretako zauriak erakutsi zizkien eta sinistu zuten. Hau da bermea, Jesusek beti pakea dakarkigula. Gure ahultasunak sendotzen dituela eta gure bihotzetako ateak zabaltzen. Bizipen guzti hauekin, Maria bere amaren inguruan elkartu ziren, otoitzean bere jarraitzaileak, dena oroitaraziko zien espirituaz blaituz eta munduan zehar evangelioa zabaltzera joateko. Gure aurreko testigu hainbeste testigu bezala, guk ere Jesusekin topo egiteko zoria izan dezagula bizitzan.
Hemen lortzen bai da benetako askatasuna, eta guztia gainditzeko adorea. Eta oparitzat jaso dugun hori eskaintzeko gai izatera iritsiko gara. Gure saninazioaren otoitza ekarriko dugu orain aurrera. Hau, berarekin otoitz eginez. Hartzazu jauna eta onartu nire askatasun osoa, nire oroimena, nire adimena eta nire borondate osoa. Dudan guztia eta daukadan guztia, zuk emanak dira. Zuri jauna itzultzen dizkitzut. Dena zurea da. Egin erabat nahi duzuna. Emaidazu zure maitasuna eta grazia. Hori nahikoa badut. Eta San Paulo apostoloaren hitz kontsolagarri hauekin amaituko dugu. Baina guztiotan erraz ateratzen gara garaile, maite izan gaituenari esker. Bai baitakigu ziur, ez erio eta ez bizi, ez aingeru eta ez goiko beste indar, ez oraingo eta ez geroko, ez da inolako botere, ez gaituela aldenduko jainkoak Jesukristo gure jaunarengan agertu digun maitasunekin. Eta nire asmorik onena guzti hori, Aste Santua eta Pasko festa zoriontsuak, gartzuki eta gogo honez da posik bizi izan ditzagola opatzia guzti hori. Eskuitiar guzti hori. Eskerrik asko. Eta zuek ere Donamariko zuen elkartean, Azkoitiko elkartearen zat eskatu ba. Eta guk bete dezagula hemen, gure herrian, hori, herri honaren testigu izate hori, ez da. Zake, gutaz oroituko zeate. Dudai gabe. Bueno, Jesus izan da ardatzen, gaurko itzaldian Jesusekin topo egin, harengana hurbildu, maitasunezko harremana berarekin izan, bere begiradapean, aitaren ederra benetan, hori da gure fedearen aberastasuna. Edarki, amaitzeko eskerrak eman, torri zehalako. Ezu gutxi egin. Handikan portauzea, handikan etorri, eta, guri 3 egun olako itzadiek prestatzea. Eskerrik asko. Eta, esan dugun bezala, gaur, Francisco Aita Santua aukeratu zen eguna da, eta arkitu dut interneten, Pedro Miguel Lamet, idazle bada, jesuita bera, idatzitako soneto bat, poema bat, ez da, erderaz dago, irakurringo dut, bere, omenez baita ere, jainkoari eskerrak emanez. Como una estrella de una luz lejana que ilumina el desierto, de repente viniste a Roma, sencillo y sorprendente, a abrirnos de par en par una ventana. Rompiste el protocolo y la mundana vanidad de una iglesia indiferente para sentarte sin más entre la gente, como un pastor que ríe en la mañana. Amigo de los pobres y pequeños, voz de los sin voz, alzas tu cayado contra un mundo de odio e injusticia. Como Jesús, no temas a los dueños del mundo del poder y la malicia, porque en tu cruz ya estás resucitado. Eta berak daraman barruan, benetan daraman pake egarri hori, behin eta berriz aldarrikatzen duen eta eskatzen duen pake hori eskatuz amaituko dugu, zutik jarririk. Egin gaitzazu jauna, Franziskoren izena darama, Asiskoa,
egin gaitzazu jauna, bakearen. Egin gaitzazu jauna, bakearen zerbitzari, bakea jaso dezagun, gure aleginen emari, eta zure doanare, doanezko zari. Zorionekoak, indarra gurtzen ez dutenak, beren botere maitasuna dutenak. Zorionekoak, egin gaitzatzu jauna, bakearen zerbitzari, bakea jaso dezagun, gure aleginen emari, eta zure doanare, doanezko zari. Zorioneko, diruaren morrontzan lotzen ez direnak, pobren zerbitzuan pobretzen direnak. Egin gaitzazu jauna, bakearen zerbitzari, bakea jaso dezagun, gure aleginen emari, eta zure doanare, doanezko zari. Eta bedeinka gaitzala jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, goazen jaunaren pakean. Gabon igaro.